Fito Rodríguez nauzue. Euskal Unibertsitatean aritu naiz gehien batean, beste unibertsitatean ere bai, baina honezkeo retiratuta nago lan gintza hortatik, eta beraz aspalditikan lantzen nuen beste langintza mota bat, idazletza alegia, gero eta presenteagoa dakat nire eguneroko jardunean, eta horregatik daukazu hemen. Nik uste dut hizkera literarioa dala gehien batean hizkuntza bat hautatzea. Hoi hizkuntza bat baino gehiokin ibiltzen garenok badakigu hori dela funtsezkoena. Normalean elebakarrak direnek ez dute hori planteatu ere egiten. Pentsatzen dute literatura dela azaltzea mundua, edo batek esango du ispilu bat jarri munduari, bizitzari, beste batek esango du barnera begira egin behar dela, baina beraientzat hizkuntza bat dago. Guretzat oso naturala da, hizkuntza bat baino gehiokin ibili garenez, hizkuntza hautatu beharra funtsezkoa dela jakitea. Oinarrizko aukera izateaz gain hautua ere badela, ez? Esan nahi dut, idazle handi batzuk hautatu behar izan zuten bere hizkuntza, demagun Samuel Becketek, ez? Britaniarra izan arren, azkenean frantsesez idaztea erabakizun, ez? Edo Nabokov, Rusiarra izan arren, azkenean ingelesez idazten bukatu zuen, Joseph Conrad, beste askok hautatu behar izan zuten beren hizkuntza. Nire kasuan, noski hizkuntza hautatu nuen euskera, baina horretaz gain, konturatu nintzen, ezberdina dela filosofiarako hizkera, medikuntzarako edo psikologiarako hizkera, kazetaritzarako erabiltzen den mintzaira, edo literaturarako hizkuntza. Izan ere, hizkuntza literarioa beti hizkuntza hautaketa berri bat baita. Eta hori da niri gertatzen zaidana. Nik idatzi nuenean, adibidez, Faustoren itzala, berez, ez nekin zer zen, eta argitaldariak, Ura Palategik, Utrizko Baskonian, jarri zuen eleberria. Eta izan nion, eta zergatik jarri dezu eleberria. Eta esan zian, eleberrian denak kabitzen da. Baina, eleberri hura, beste batean, sari baterako hautatu zuten, baina hautatu zuten saiakera zelakoan. Joseba Jaka saria eman zidaten baita ere, 2004an, eta eman zidaten saiakerarako, baina nik novela bat egin nun. Orduan, nik uste dut bizitzan atalasetan edo mugetan ibili behar degula bilatu ahal izateko esperientzi berri haiek, eta esperientzi berri haietatikan erakarri egiten dugu gero, erakutsi ahal izateko, edo irakatsi ahal izateko, edo ikasi ahal izateko gu geronek bizitzak ekartzen diguna, ez? Eta horrek eskatzen du adierazteko hizkera ezberdin bat beti, ez? Orduan, oain Boktegikin ateako dudan liburu berri hau, adibidez, hizkera berri bada ere, niretzat. Nik ez nekin zer zan. Aintzera Eder izena du, eta pasanion nire lagun poeta bati, ez? Eta bueltatu zidan hitzaurrea idatzi gabe esanez, ez dakit zer den hori, ez? Orduan pasanion beste lagun bati antzerki gintzan ibiltzen dana, ez? Idazle eta aktorea dena, era berean. Eta hark ere etzun ulertzen nundikan norakoa. Eta azkenean pasanion musikari bati, eta idazlea eta kazetaria den musikari bati. Eta hark egin dit, Andoni Tolosak egin dit liburu honetarako Aintzera Eder sarrera. Eta berak esan du, idatzi du, testu hauek kantuak dira. Eta orduan konturatu naiz, kantuak zirela. Orduan, nik idazten dut adierazi ahal izateko esperientzia jakin bat, eta horrekin aurkitzen dut
hizkera berri bat nolabaiteko proiektu ezberdin bakoitzarekin, ez? Eta uste dut hori dela hizkuntza literarioa, eta hori dela hautaketa. Alegia, irakasle bezala ikerketa desente idatzi behar izan ditut, eta hor idazten dut dakidanari buruz, ikertu dudanari buruz. Literaturaren hizkuntza berriz da, ez dakigun horretaz saiatzea, murgiltzea eta adieraztea. Eta gero bizitzak berak erakusten dizu zen nolako hautua egin dezun, ez? Hautu, bueno, jokatu dezu horretarako, joko bada, eta zentzu hortan jo egiten du askotan, ez baita ulertzen, atalaz eta sailkapenaz kanpo geratzen baita hautatutako hizkuntza, ez? Bai, bueno, Joekok niretzat maitagarria da, nire esperientziaekin bat dijoan personai bada, oso jende arruntarekin ibiltzeko ohitura zulako, oso adiskideen adiskide zelako, eta era berean punta-puntan ibili zelako gizon bat baitzan, ez? Persona simple, lasaia, baina era berean edalea eta bere barne monstruak zituna, ez? Nik uste 79an Gustuketako kontratatu zutenean, kontratatuzun bere diskoa entzunda, jakin gabe zuria zenik. Pentsatzen zuten beltza zela. Eta beltza zen, berez, naiz eta Britaniarra izan zilfilikoa, zeren, karo, berak ikasi zuen abesten Ray Charles imitatzen, ez? Eta bere konpasak oso simpleak ziren, 6 bider 8, Aretha Franklinek erabiltzen zuen modukoa, eta bluesen zeakoak, eta orduan, bere karrasiak, bere abesteko moduak askotan ez iristea behar zen notara, baina arriskatze horretan eta dena emate horretan, nik ikusten dut bizitzaren aldarria, ez? Eta Joekuk atzean dago, baina bere bizitzaren atzean dagona da bizitza bera. Eta bizitza nik ulertzen dudan moduan. Lagunekin batera, arriskatzen, eta bueno, agian bere kontrasan gordin guztiekin batera, ez? Orduan, idatzi dut hau, Buktegik argitaratuko du, eta idazten nuen bitartean ez nekin oso ondo egiten ari nintzen, eta azkenean hitzaurrea irakurri dudanean konturatu naiz kantuak zirela. Orduan, pentsatzen ari naiz ez dala bakarrikan idazketa bat azkenean liburu batean bukatzen dana, baizikan eta nolabaiteko rezitaldiak ere egin behar direla. Alegia, abotza jarri behar zaiola, abotz humanoa, giza faktorearekin jokatu, nolabaiteko bapatekotasun horrekin jo, eta saiatuko naiz agian hurrengo urtean liburu hau ere aldala diskoa bihurtzen. Nik uste dut Guillermo Rizal Crompton, ez, edo zeana. Guillermo eta incluso Enid Blyton, ez, eta aurre irakurketa, besterik ez, hori bai, irakurle porrokatu izan naiz beti. Txikitetik asko irakurtzen nun, eta batzuentzat hori ona da, orain. Baina nire garaian, horrekin gertatzen zen, orain mobilekin gertatzen den moduan. Orain aurrei esaten zaie, ez ibili mobilekin, ez ibili zearekin. Nire esaten ziaten, utzi irakurketari, beti zaude irakurtzen, utzi, lokartu, edo juntzaitez jolastea ez dakiz beti nengoen irakurtzen. Joera handian izan dut beti, eta nik uste idazle baldin banaiz egun da, funtzean irakurlea naizelako. Eta azkenean irakurketa horiek munduan gertatzen diren gauza guztiekin bezala, sortzen dizulako, piztu egiten dizulako, nolabaiteko imitaziorako gogoa, ez?
eta zuri gustatzen zaizuna zuk zer horrek egin nahi dezu, ez? Eta nik uste horregatik hasi nintzen idazten, eta orain arte hola segitu naiz. Askoz gehiago irakurtzen idazten baino. Bai, nik uste hori begibistakoa dela. Ez da ikerlari bat izan behar hola aritzeko eta hori esateko. Nik uste Ramon Saizar Vitoriak esan zula bere garaian. 50 urte dira egunero hasten delako argitaratu zala, ez? 79an. Hain zuzen, Woodstock festivala izan zenen eta Joe Cooker famatu bihurtu zen horra saltzeagatik, ez? Hor Ramon Saizar Vitoriak esaten zen. Euskal literaturaren jomugan edo helburuan ez dago printzipioz asko saltzea edo ez dago helburu komertzialik. Horregatik, euskal literatura egiten da beste helburu batzukin. Eta funtzean kalitatezko helburuak daude eta ez helburu komertzialak. Eta hor dago gaitza eta ona. Kontraesana hor dago. Nola atera korapilo hortatik? Bueno, ari dira, nik uste dut gauza berriak sortzen, novela beltzan adibidez, oain Irun sarian Txemak ateatako saria, novela beltza batekin atea du, hor dago Jon Arretxek, hor dago, genero ugaritu egin dira, eta hildo horretatik nik uste aukera gehiago dagola irakurri ahal izateko. Baina, nik idazleen elkartean, zuzendaritzan eta lehendakaritzan egon nintzenean, nire helburutako bat, eta bat egiten zuen unibertsitatean, batipat hezkuntza zientzietan egiten nuen lanarekin, nire helburu horietako bat zen, irakurzaletasuna lantzeko kongreso nolabait nazionala, ez? Nik uste dut ezin dala berdin tratatu irakurketa, adibidez nire kasuan frantsesez, espainolez, ingelesez edo euskeraz, ez? Eta batipat eskoletan eta aurrei buruz beren esperientzia literaria bilatzen, funtsezkoa dela irakurzaletasuna lantzea eskolatik bertatik, ez? Eta hori nire aburuz ez da behar bezala planteatu. Komunitate autonomoan planteatu zen irakurketa plana egin behar zala, eta egin zen, baina ez kontutan hartuz, adibidez, idazleak, beste arlo hortan ibiltzen diren elkarteak, adibidez, liburutegietan lan egiten duten liburuzainek, eta herriz-herriko udaletxetako aisialdiko zeak, ez? Hezitzaileak. Funtsezkoa da, nahi baldin badegu, euskera zaindu, ez bakarrikan Euskal Telebista edo Euskadi irrati bat, edo euskerazko bitartekariak, edo ez behar ditugu planak, irakurketarako planak, eta egiteke daukagu. Eta hori guztia nork egingo du? Nork egingo du? Gure hizkuntzaren mugak, ez dira muga administratiboekin bat dijoazten atalasak, ez? Administratiboki oso banatuta gaude, beraz ez dut uste administrazio politiko bakar batek egin behar duen lan badenik. Hor kontutan eukin behar dugu, jakina iparraldean egiten diren esperientziak, Nafarroan egiten direnak, eta inkluso hemendikan kanpo diasporan ere egin daitezkenak. Orduan, nik pentsatzen dut, nonbait administratibo politikoki ez den erakunde batek lideratu egin beharko luke hori. Ez dakit idazleen elkartea beharko lukeen, ez dakit eusko ikaskuntza izan beharko otezun,
edo ez dakit propio horretarako halako patzuergo bat sortu egin beharko zen administrazio ezberdinetatik nonbait bilatutako eta aurkitutako jende egokiarekin. Esperientzia asko dago, eta nik adibidez ikasi aldizkariarekin egiten diren jardunaldietan zuzendu nun kurso bat baino gehiago irakurzaletasuna lantzeko modukoak eskoletan. Baina esan bezala, eskolaz haratago dijoan arazo bada. Eta bueno, ekar daitezke esperientziak Granadatik, Salamankatik, Kataluniatik, eta bueno, batipat oso interesgarria da Kalandretetan, oain Okzitanian lantzen ari dana. Orduan, Suizatik ere bai, badaude halako referentzi batzuk ona ekartzekoak. Nik uste dut mundu globalizatu honetan adibide asko daukagula, baina hitzak esaten duen bezala bidea eman behar diegu, eta horretarako egin behar dugu gure autopista. Aski da abiada handiko trena edo beste autopista motako porlanesko horrekin, eta beste gure autopistak sortu behar ditugu, hain zuzen ere, irakurzaletasuna landu ahal izateko behar dugun moduan. Gure etorkizuna hor dagoelako, bestela bueltatuz zuk planteatutako galderari, gure literatura bihurtuko da arazo elitista bat. Eta agian gure bide bakarra izango da orain nik egin dudana, alegia kantuak egin. Hemen talde musikal batzuk egin duten moduan, zeren asko eta asko erabili dute euskera ez irakurtzeko, baina bai abesteko. Talde batzuk halako hautua ere egin zutelako bere garaian euskaraz abesterakoan. Hizkuntza guztiak dira olerki fosilizatuak. Eta beraz, hizkuntza bakoitzak du bere bide poetikoa aurrera eramateko aukera. Alegia, bere sorkuntza sintaxis, hitz eta metafora ezberdinen bidez adierazteko aukera, ez? Orduan, hori bihurtu daiteke lau jakintzu batzuen ikerketa gai, edo izan daiteke herriaren pozgarria. Izugarria da, adibidez, herri eslaboen artean, edo Errusian egon izenean, ikustea ze nolako joera poetikoa dakaten, ez? Askotan ze bizitza gogorra dakaten, eta nola gozatzen duten poesiarekin, beren erritmoarekin, eta ze zaila den gero hori itzultzea, zen, karo, azkenean poesia da hizkuntzaren bihotza, ez? Eta, karo, horri bidea ematea ze zaila izaten den. Bai, fosila da gure hizkuntza, baina, bueno, lehengoan irakurri nun Leize Txiki, Arrasate ondoko Kobazuluan, Neandertalen ADN ateatzeko daudela, ez? Bueno, hori behar dugu gure hizkuntzaren ADN-etik munduari hitza eman, adierazi gure esperientzia gurean, ez? Eta baina horretarako ez da, egia da, hautua bakarrik egin behar. Gaitasuna eduki beharra dago, gaitasuna landu egiten da, trebezi hori azkenean bideratu egin beharra dago, eta horretarako baliabideen faltan gaude. Baliabideak dira askotan norbanakoarenak, edo elkarte txiki eta bolondrez gisa aritzen diren modukoak, baina falta da hizkuntzaren aterkia euria egiten duenerako nolabait dena babesteko, ez? Bueno, komiki bat ari naiz lantzen, gidoia egina dago, eta
10 kapitulo, 10 atal ditu horrek, eta bi edo hiru ja nolabait bideratuta daude, falta dira beste horren beste. Baina, oso konplizidade ona hartu dut marrazkilariarekin, biok ari gera, baina funtzean berak egin behar du hemendik aurrera lana. Eta lan oso neketsua da, hori. Pentsatzen dut hori izan daitekela hain zuzen ere, aukera bat, lehen esaten nun, bide hori, alegia irakurzaletasuna landu ahal izateko, jende gazteekin, ez? Behin egin nun liburu nolabait ilustratu bat, izena zuen Jeu de Paume. Eta zan, Magritten erakusketa batean Parisen, manifestazioa sortzen dela Irakeko gerraren kontra, orduan ixten dute museoa, museoa da Jeu de Paume, hain zuzen ere frontoia zana. Nafarroako Erresumako erregea dakizuenez bihurtu zen Frantziako erregea eta eraman zuen euskal pilota eraman zuen Parisa eta Jeu de Paume frontoian ibili ziren eta Jeu de Paume elkartu ziren iraultzaileak erregearen kontra aritzeko frontoian eta Jeu de Paume bihurtu da batipat surrealisten zea zen, museoa eta gero Magritten hori zela eta Magritten erakusketa antolatu zen, hitz izan, hori egia da, eta hor sartzen da nire personajea. Eta nire personajea geratzen da barruan giltzapetua, oso nervioso jartzen da, hasten da erretzen, esan nahi dut porroak erretzen, eta orduan ateatzen denean komunean zeolako itzi zutenean, hasten da ikusten kuadroak, ez? Orduan, liburuan azaltzen dira Magritten kuadroak eta gero personaje horri sortzen zaizkion burutazioak eta bide batez nola atera behar duen hortatik. Nik, hori egin nun muga-mugan zeolako irudia eta hitzen arteko adierazpena, ez? Orain komiki horrekin hurrengo urratz bat eman nahi dut. Baina, adibidez, zuk aipatutako izendegi hutsa delako poemarioan, Ernestina Txanburzin saria Arabako Diputazioan lortu zuenak, horren funtsa da mendiei, herriei, ibaiei hitz egin araztea. Edo, esaten dugu, hizkuntza literarioen bidez, beste ni tasunari ematen diogu hitza, eta besteei ere ematen diogu hitza. Literatura izaten da beste hitzetan sartzea, baina niretzat desafioa zen ura sartzea mendien hizkuntzan, alegia, mendiek hitz egin dezaten, eta guk uler dezagun zer nolako hizkuntza behar dugun. Eta hortarako egin nun izendegi hutsa, ez? Oain berriz, pentsatzen dut komiki honekin beste gauza zeharo ezberdina ari gerala egiten, eta horrek motibatzen nau bideo honetatik segitzeko.